Zuk ematen ez duzuna bihar emanen du ertze batek. Ez gara hain bereziak, aditu ezazu jendia. Txokolategin berria, karameluak, gereziak eta marrubiak hartu dituzu mutur gainean. Kasu maitia ez da egia, kasu maitia ez da egia, ez da egia. Zuk bizi izan duzunak zentzua du hemen eta orain. Ez zaitez joan urrunegi, eta bizita egin amatxiri. Txokolategin berria, karameluak, gereziak eta marrubiak hartu dituzu mutur gainean. Kasu maitia ez da egia, kasu maitia ez da egia. Gainetik jausten zaigun ura lurrera doa, bertatik jaiotzen baita arbolata garri